Kaixo, zemuz geha. Euskal Herrien alde ari gehalakun gaude, eta nahi dutzizat ez gehalai berdan bogen. Kanpoko etxaien aurkako baten jardute bat ez da Euskal Herrien alde jardutia. Netzako gauza batei ez ezatie da kontua ez borrukan jardutie etxaien kontrako borruka hortan sortuz oindigen langeio eta ondamendi gehiago, ez? Netzako ala izen da, eta egun gaude ondamendi hortan gaude neurri handi baten geuk sortu deun ondamendi baten aurrien gaude Euskaldunok. Da Euskal Herria aurre hartzen baldin badu, osatzen baldin berriro ere herri bat. Nik ez ezautu herri bat, uste nun bat umetan da, gero oso gazterik ohartu nintzen ez gendule osatzen herri bat ez. Alderdiek eta taldiek eta beste horiek danak, taldeke horrek danak izurra gaitu, herri bezala. Horrez hartu die ideologia asko, pentsatzen dugu, hemen, oin dela gutxizaten egon batei, ez? Oin abertzale dabiltzenak gure herrietan, irutamar-garrengo hamarkada bukaeran eta 80garren hasiera hortan, etzin abertzaliek. Zien komunistak. Eta Euskal Herria eta hola tankera horta zan asko. Determinazioa, baina ez. Eta baina berriz da gueltia hartu du, ez? Noiz izen da benetako noiz izen da, noiz da benetako, ez? Edo, hor, dakeu, oker bat dola ikierre. Hortik sortu bana gaina da, eta oin gaztiek eta ikuskera oso okerra daukebe, ez? Netzat. Eta orduan, zertan oinarritu bertan edo ze ezaugarri ditu, Euskaldun batek izen behar ditu herri osau eta aurre hartetzeko. Ze izango liteke. Osagarri horiek berditunek. Nolako jokalaie berditu dugu bizilen. Futbolin berdin bezala jokalai batzuk eta ezaugarri batzuk ekipu osatzeko. Talde indartzua osau eta talde horrek lan ona egiteko, ze behar dugu egiteko hori Euskaldunok. Gordetzeko euskerie, eta euskeri daken palio hori guztiz. Eta hori gordetzen da benetako bizi bat izan ez, benetako gizatasunik. Hortaz ere, gaur egun ezerta guzti balio. Badirudi beste bat esatezin bezala, ez? Osea, frantzesan kontra, espainolan kontra, eta Euskal Herrien alde, baina kontu da, euskeraz ez dakitela, zertako balio digu guri horrek. Ez palema da bizi behar nahi du gure euskeran, ez palema da bizi eta bizi joko, eta futbolin da bezala, inoiz ez joko futbolin eta futbolzali, horrein jai dago, horrein ez dago inoa jutek, eta hemen ipini ditut, gure jokalaiek, euskal jokalaiek, nahi bali madeu aurre hartzen, zer berritun, nolako berritu izen, nolako izen behar dugu. Bat, irabazile sortu berritugu. Ezin dugu izen eskalie, eta eskale bat ez du inoiz, eta morroiek ez du inoiz etxe bat osauko. Gero etorriko batzuk morroi pilo bat elkartu eta trakeske egingo dituenak, bai. Eta hortan txea edi gara. Eta ez da du bihurtzen nahi di, horren nagusi bihurtzen nahi di. Lau ez jakinek, jakitzu baten, baina gehiago balio dute. Birege bai, gaur egun. Eta hori ezin du izan. Irabazile sortzen ditugun, Euskaldune berritugu. Era guztieta. Bizileta, irabazile egiteko. Zer da? 10 sortu, eta zortzien nahikua, edo seirekin, edo bestekin. Bagutxe behena horretzen. Eta ezin duna ere jakini berdu, baina irabazile sortu. Bakarka, zendika, Euskaldune zendilek eta basarre izendi beti,
Eta oin ere ala die. Gaur egun hori ezabatzen nahi dira, eta hortaz jabetu berrin daude. Ez duelako euskeriek gordeko, ezabatzen mani maia, baliabide horiek. Zertako berde ditu irabazi sortu? Denbori eta diru izateko. Denbori euki izan, eta diru denbora hori erabiltzeko sortu berdeu bakoitzek. Euskaldun bakoitzek, zendi bakoitzek euki berdu hori. Eta zertako berdeu denbori eta diru. Jakintzi eta osasune. Jakintzan eta osasunien, bizi egoki bat einez juteko. Gaur egun, hau edana dazkeu bestien esku utzita. Eta hemen morroi bihurtuta haude. Ez, Euskaldun buru jabi berritu du. Eta jakintzan jakini berdu. Zer jakin berdu giza zeme batek? Gizalun batek zer jakin berdu bizitzeko. Hortaz jabertu berdu. Ez dakigu. Jakinde ikusi berdu persona hori. Euskaldun hori izan berdu. Ni bakit. Ze berdetan, zen baten enezen, eta nola nahon. Ez hemen eskin bestiei ez ni mateko zer daketan. Denbora eta diru, eta jene jakintzi ipini. Eta respetue eta osasuna. Dana beren horretan batzuk osasunetik aski biliko, baina jakintza asko ipiniko dute, edo irabazile sortu dituzte, edo beste batzu berriz irabazile jarriko ditu eta lagunduen goi, topako da, errei urtakoa, gero, sendilek eta erreiek, die hau edanak horrekatzen juteko. Baina, ontan oinarritu berra dago. Eta nola antzematen da hauek ondo zen editun. Pakien eta zorionien bizianak. Eta beste danak atzetik. Hau da, bizien. Testa. Edo, ze behitua. Ze pakedaken batek, eta ze zorion ari dan agertzen. Eta ze, menpekotasun gutxi, kontu guztia betaz baizik eta hauetan nagusi izan. Ez dakit, baina zertan gaizki bat eman abil, saiatu, eta nik ustez, lehenengo gauzia, norbea izango ala Euskaldun. Jabedun, fededun, bezalaxe, jabedun. Eta, horiekin. Osako dugu Euskal Herria, osatzen balima, takit. Oso egoera larrien gaude. Baliabide guztiek izurratzen egia eta batzaten bezala. Lurre egokile behar du, nahi balima batzi izen eta hemen ustez lurtana izurratzen egia da. Ez balima gau hartzen denbailen eta erreile osatzen jun, hau osatzen jun bagutxe, egun eta demorita diru batea. Demora izaldake, eskia behin, venga, onondo izan.